Nafarroko itzulio honetan emaitza ona da. Bai, oso pozik nago emaitza honekin. Azkenean ere sartu dugu nil hirugarren postuan eta oso premio polita izan da bai. Iaz ez bezala aurten kaja inor baino gehiago izan da, zuek ale izan zinaten iaz. Bai, iaz oso bloke indartxu eraman zuten, baina urte honetan ere nahiko bloke handia eraman dugu, baina kaja oso indartxua zeuden eta ezin diogu ezer esan. Atxo utza egin zenuen, baina bai bagordiko egunen, bai gaur, onenekin izan zara, pausu egunen zuretzat. Bai, uste dut, atxo mentalitatea, oza, la mente me dio un vuelco, baina bueno, gaur buelta eman diogu eta nola niltzegoen hor ondo jarrita, pues aportadas con él. Zorionak. Mil esker.